Nestor Basterretxea argazkigintzaren bitartez, erakusketa dago egun hauetan ikusgai Donostiako Tabakaleran. Erakusketak, Bermeoko artistaren argazki eta film lana sakon ezagutzera ematea du helburu. Hala, Basterretxeak, 1960-tik 1964-ra hartutako irudiak bildu dituzte batez ere. Emaitza, artistak landu zituen argazkilaritzako erregistro ugarien isla da. Nestor Basterretxea argazkilaritzaren bitartez, urriaren 12 arte bizitatu ahal izango da Tabakalerako Kutxa Kultur Artegunean.